planteamendua ezberdina izan da disko honekin, bueno, batez ere azkeneko diskoetan, ba, bueno, tokatzen ari zitzaigun Euskal Herriko aretoetan, bi, iru, inkluso lau gau jarraian jotzeko, eta aukera geneukan igual 7-8 gau egiteko. Eta, bueno, pentsatu genuen, zegatik ez aldatu eta saiatu olako gau berezi eta bakan bat egitea ba, gure zaletuekin, ez? Eta, bueno, ikusi genuen infrasoinuaken disko berriaren bueno, ba, kaleratzea itzaki politia zela, edo abagune politia olako zerbait zerbait aurre egiteko, eta, bueno, esan dut gure apustua zela, ba, 1000, 5000 tarteko zerbait, eta, bueno, hori bikoiztu dela ikusi dugunean, ba, bueno, pixkanak hau hartu gara ze marroitan sartu garen, ez? Eta gu areto txikitatik gatoz, eta alako eta, bueno, planteamendu aldaketa honek, alako lankarga berezi bat jarri du gure, bueno, gure sorbalden gainean. Ba, jendia atxaldetik etorri dadila, Barakaldo ezagutu dezala, buelta batzuk eman ditzala Barakaldotik, ze, ez, merezi du, azkenean hainbeste, eta Babun Show ere ikusi dezala, neko talde interesgarria da, Suediatik datoz, bi neska bi mutil, nahiko mezu konprometituakin, nahiko kaineroak, neska bezlari batekin Iggy Popen tankerako hildoa gogorarazten duena, eta, bueno, animatu dadila atxaldetik. Eta hartu dezala, bueno, ba, egun berezi bat bezala, ez bakarrik berriren kontzertu gogoangarri hori bezala, baizik eta, bueno, izan dadila eguna bera, ez, berezia.